Eskola ni hurre naiz, eta Nava Iban elkartekoa naiz. Nava Iban elkartea Indiako umei zuzenera dago, eta batez ere Indiako behartsuene. Guk Nava Ibanek bi proiektu laguntzen ditugu, eta bat da AXA proiektua. Proiektu hontan ume gaixuei laguntzen dugu, eta bereziki gurasoik ez daken umeei. Osea, orfanato baten bizidian umeei. Ume hauek gaixotasun garrantzitsua eske, talasemia, hiesa, eta diru asko berda hauei laguntzeko. Beste proiektua, Ankur proiektua da. Proiektu hau da Orissa estaduko Kadakona herriko eskola bat, aurrera eramatea. Eskola hau oso behartsua da, ume behartsua juteia, eta gure helburua da, ume horiek, guraso horiek, eta herri hori, pixkat aurrera ateratzea. Ankur proiektuan, eskolako proiektuan, alde batetik, umei heziketa eman, jateko eman, eta bestaldetik eraikuntza hobetzea da gure lana. Nava Iban elkarteak dirua lortzeko alde batetik ekintzak eta salmentak egiten ditu, eta garrantzitsuena bazkideen diru ekarpena izaten da. Eta bazkideak eskualdekoak dira. Ikusi dugu, hilean 5 eurorekin Indian asko egin dezakegula. Gure laguntza Indiara ISA erakundearen bidez bideratzen da. Kontaktu zuzena daukagu bertako kideekin, eta beraiek dira diru laguntza hori banatzen dutena. Eta eskerrik asko Zumaiako herriari. Bueno, ni Elena Apestegi naiz, Zumaia mundua ONG-aren kidea, eta aurkeztuko dizuet pixka bat gure proiektua nolakoa den. Antonio Maria Zubia Zumaian jaio zen, Donostiko Marianista eskolako zuzendaria izan zen urte askotan, gero handikan Zumaiara etorri zen baita ere, Mercedario eskolaren zuzendaria izateko, eta hortikan Venezuelako proiektu batean parte hartzeko eskatu zioten. Venezuelara bueltatu zen hemengo beste 4 familiekin. Bere hasierako asmoa izan zen eskola profesional bat egitea. Bidean ikusi zuten beste egiteko gauza asko zegoela, eta 1988an pentsatu zuten La Ciudad de la Esperanza proiektuari hasiera ematea. Este proyecto en principio se desarrolla en una zona a las afueras de Caracas, en Venezuela. Este pueblo se llama Katia, que casualmente Katia en euskera quiere decir Katia, cadena. Entonces la ONG Zumaia Munduan es un eslabón de una gran cadena. Uno de los objetivos fundamentales es formar a los jóvenes que viven en una situación muy desfavorecida, y aquí se imparten una serie de talleres ocupacionales, como pueden ser de pastelería, panadería, peluquería, reparación de PCs, etc. Al fin y al cabo es una población que vive en una extrema pobreza, con problemas de prostitución, problemas de droga,
es gente que ha perdido la esperanza de vivir. Entonces el objetivo fundamental sería pues dar un nuevo enfoque a sus vidas, pues dándoles esta formación supuestamente pues sería una tabla de salvación, porque a posteriori estas personas podrían desenvolverse en el mundo laboral. Zumaia munduan ONG-ak eskerrak nahi dio Zumaiako udalari eta beste edozeini diru laguntzaren bat emanei badio, eskerrak ematen dizkiogu baita ere. Mila esker. Kaixo, Patxi Altzibar naiz, behar bidazoako laguntzailea. Just ways to fly, easy to take, you could take me in for. Udalo honen laguntzakin 2 urte hauetan, etxe bizitzen proiektu batzuk eraman direla aurrera. Eta hau indegu Ruandako Kibala, pixkat haue daure, pixkat kapitaletik apartautako zonatan. Eta guain arte bizi izan dira, zango den duke mou dezero zuan, txosnatan da abar. Eta gainea azken urte hauetan gobernua behaken neurri batzuk hartu izan ditu, txosna hori bota eta jendia hortik pixka bialtzeko, eta proiektu hauen bitartez pixka konsegiu da jende horian estabilizatzia eta etxe duin batzukin aurrera ateratzea. Proiektu hauen daukaen objektiba da alde batetik autoenplegua sortzen dute, beraie dira, behentzat etxe egiten dutenak, eta gainera lana sortze zaie, nola bait, diru honekin, beren dirua ateratzeko. Orain nahi dizuet irakurri, Ruandako gu lagundutako jende honek bialdu digun eskutiz bat, eskertuaz, Zumaia Ardanok bidalitako laguntza. Eta irakurtzera noa. Gutuna Kabugatik. Familia hauek bihotz-bihotzez eskertzen dizue. Eman eskerrak lagundu diguten zuriei. Oraino beto bizi gara, ez gara eurietan beldur, ez da aizeena ere, gure etxeak sendoak direlako. Eta ondo estalita daudelako. Laguntzen diguten pertsonak ez ezagutzea sentitzen dugu. Baina hori bai, haien alde errezatzen dugu osasuna izan dezaten eta zoriontzu izan daitezen. Nahi nizueke eskerrak eman, organizazio honen partez Zumaiko udalak eta Zumaiarrak eman dezuen laguntza gaitik. Xante Osanaiz, Kongo Laguneko taldekoa. Justo Afrikan dago, Kasunga bidu bere herriko izena, arostalde horrelaga, oso ondo montatua, eta bere ilusioa gogoa da, hango gaztiai, arotzean, lanian erakustia. Hemen den zailatzean, kontainarra aldizamen bilatzen dugu, aldan guztiza makinakin, behar behar ditun makinakin, eta erropa, eta oinetako, eta behar dien gauzak, eta diruare, aldan tamainana, danen biharra izatea, eta bihaltze ze horire, hango umiei eta zenbait aldizuteia bere etxea, nian neolar ikusten ditun, umia gaixortu dela, eta zuzitzu egiteko dirua bihar, eta diru ikez, da bestela malaria fuertartzen baube, hiliteian umiak. Eta horretan, asko launtzen du. Ezkarra berdezke, Zumaiko udalai, eta Zumaiko herriko jendiai, launtzen diun, montanera bialtzeakoan da gauza zuzentzen, eta diru aldetik garen nola laguntzen diun. Horti daga, beste torko zunik ez da gare, bere lana, eta bendi bialtzi zeun laguntza.
Kaixo, ni Aitor Bikoina naiz, Lan Euskadiko kidea eta Kolombia eta Venezuelako proiektuen arduraduna. Aurten Zumaiko udalak onartutako proiektua Kauka departamentuan kokatzen da. Generoko proiektua da. Eta emakume desplazatuekin desplazatuei bideratutako diru laguntza bat. Guztiogandik jakina da Kolonbiako egoera, azken 40 urte hauetan. Gerrilla, paramilitarrak, militarrak eta bar. Honek behartu du zenbait kolonbiar desplazatzea ben bizitzako lekuetatikan. Horrek suposatzen du baita ere, iristen dira leku berrira, antolaketa berria, lekuan kokatu, baldintza ekonomikoak hobetu eta bar. Hortan datza pixkat gure proiektu hau. Bi atalekin bat laguntzen dugu emakume taldeak behar bezala antolatzen eta bigarren garapen ekonomiko bat bultatzen dugu behakin. Hau da, hori dela eta Zumaiko udalak onartu du aurten fondo rotatorio izeneko proiektua. Fondo rotatorio da, gaur egun 120 emakume daude bertan, eta mikroenpresak sortzen ditugu hasierako diru laguntza sarrera emanaz. Eta ondoren, epe batean bultatzen du diru hori. Hala, atzetiat osun emakume taldeak baita ere onuradunak dira proiektu honekin. Gure helburuen artean baita ere, aipatzen da emakume lideren formazioa. Auzo desberdin eta iritsi ahal izateko. Eta baita ere, departamentu honetan dagoen emakumea babesteko legea onartzeko aukera bat. Hori dela eta Zumaiko herriari luzatu nahi dugu gure esker ona eta elkartasuna bide egokia dela jendearen arteko harremanetan. Kaixo, Manu González Arramendi naiz, Fundazio Mandasuren kidea. Mandasu Fundazioak Afrika Herriko Errepublikan egiten du lan. Han dago gure laguna Juan Jose Agirre misiolaria. Hango jendearen bizikalitatea hobetzea da gure helburu nagusia. Eta hortarako hemendik lan nahikoa egiten dugu batez ere materiala eta dirua hemendikara bidaltzeko. Kasu honetan, Zumaiako kasuan, erabili dugu iazko diru laguntza zubi bat egiteko. Eta horrela erresteko bidaiak. Zumaia izena jarri zaio zubi horri. Eta aurtengo diru laguntzarekin egingo dugu dispensario berri bat. Dispensario hortan tratatzeko jendearen dolentzian gaixotasunak eta lesioak. Hango bizimodua oso kaskarra da. Hango jendeak ez ditu azpiegiturik, errepiderik, zubirik, eta ez da gaixotasunak tratatzeko leku aproposa. Hango gaixotasun importanteenak dira infekziozak, malaria, tuberkulosia, sida, eta behar dituzte medikamentoak eta sistema sanitario, oinarrizko sistema sanitario bat gaixotasun horiek tratatzeko. Mila esker Zumaiako biztanleei. Kaixo, arratsaldeon, Bakarne Iruretagoiena naiz, eta ni Egolan Trabajando con el Sur taldeko partaidea naiz.
finkatze ditugu, zehazki iparraldean dago Esmeraldas lekuan. Han dago kostaldean eremu bat izena du Muisne, eta han konkretuki emakume pila bat daude kontxerak, maskorra jasotzen dituztenak, eta beraiei laguntzen egiten dugu lan. Gehienezkoak dira emakume bakarrak, 4 eta 5 eta 8 aurrekin, gizonezko desberdinekin izan dituztenak, eta beraiek bakarri daude familia aurre ateatzeko. Beraiei nolabait laguntza eskainiz egin dugun proiektu bat da haurtzandegi bat, 0 eta 5 bitarteko aurrentzat. Eta orain baita ere ikasketak eta eman nahi zaizkie informatikakin eta josteko ikastaroak eta eman, emakume hauek pixka formatzeko, eta nolabait izan dezaten bizitzan aurre ateratzeko kontxetatikan aparte beste lanbideen bat. Orain beste proiektu bat martxan jarri nahi duguna, eta hau da zehazki hemen Zumaian aurkeztu duguna da, haurtzandegi hau 0 eta 5 urte bitarteko aurrentzako da, baina hortikan aurreako aurrak dakaen edadia kalian egoten dira. Eta orduan zentro hau da, zentro da acogida edo esaten den erderaz, 10, 12, 13 urteko mutikozkorrak horre egoteako beraien eguna nolabait pasa dezaten, ez daka ezerrez, kalian egoten dira jolasean, eta orduan zentro horretan nahi diegu pixkat ikasketa batzuk eman, nolabait zerbait formatu, beraien denbora aprobetxatu dezaten, eta geroko eguneako formazio txikin bat euki dezaten nun lana bilatu dezaten. Nahiko genuke golaneko beraien izenean, nahiko nuke eskerrak eman Zumaiko herriari, udalari eta baita ere herriko jendeari, ze askoek diru laguntza bat eman digute gure proiektuak aurrea eramateko. Eta gu zarauztarrak izan, Zumaiko jendeak ere gugan sinisten du eta kolaboratu egiten du, eta mila esker danoi, ze azken finean zuegatikan egiten ditugu proiektu hauek eta aurrea eramatea dauzkagu. Mila esker benetan. Egunon, soy Miguel Andueza, de Vergara y colaborador de Caritas de Guipúzcoa. After all the time, after you, had you seen me with someone new, hanging so high for your return, but the stillness is over. Had I seen it in your eyes, there'd have been no drive. El proyecto del que estamos recibiendo financiamiento del Ayuntamiento de Zumaya lo estamos realizando en El Salvador, en una zona ya fronteriza con Guatemala, en un pueblo que se llama Tacuba. Es un pueblo donde ya llevamos trabajando desde el año 88 y hemos llevado a cabo diferentes actividades, y concretamente hay grupos humanos que se tuvieron que desplazar a raíz de los terremotos del año 2001. Entonces estos asentamientos nuevos, que recogieron gente que vivía dispersa en el campo, fueron instalados de una forma rápida y se dejaron pendientes cosas elementales como era el abastecimiento de agua potable, los proyectos de aguas lluvias, desechos humanos, o sea, había que mejorar la calidad de vida. Las calles eran de lodo, de barro, todo eso quedó pendiente después del proyecto de emergencia que les hizo solamente la casa, ¿verdad? Llevamos prácticamente ya el proyecto bastante adelantado, casi terminado, para el mes de noviembre o diciembre ya estará concluido, y están ejecutadas ya las obras de arreglo de calles. Estamos pendientes ahora de hacer la fosa séptica, el pozo de absorción, donde vamos a llevar todas las aguas lluvias, las aguas hervidas, todo, ¿verdad? Y vamos a dejar casi un pueblito casi nuevo, ¿verdad? En ese sentido, el apoyo de Zumaya ha sido muy importante, complementando a otros 10 o 12 ayuntamientos de Guipúzcoa, y con eso conseguimos una vez más un nuevo proyecto que, bueno, pues esperamos esa relación con el Ayuntamiento de Zumaya se le dé continuidad, porque, por ejemplo, para este próximo año lo que estamos ya intentando impulsar
pues son dos parvularias para niños, ¿verdad? Entonces es cada año un esfuerzo en el que desde hace 22 años los ayuntamientos de Guipúzcoa nos están apoyando de una forma muy continuada y efectiva. Ni Elena Jeregi naiz eta Daragli elkarteko kidea naiz. I can give it up on the first day. Gure elkartetikan lehenengo eta behin nahi deuna da Zumaiako herria sensibilizau, Saharako egoera zein dan esautzeko, eta bestaldean hainbat proiektu dazkau, familiak anaikidetuta, alde batetik eguzki plakak eta bialdu diru laguntza, eta bestalde batetikan Zumaiako gaztiei aukera eman bertako errealitatea bertatik berta esautzeko. Aipatzeko da gure taldean batez ere ikasleak gehala taldean zati handiena. Guk laguntza batez ere, errefuxiatu kanpamenduta eramate dugu, baina kontua da behaiek hor bizi berdutela, behaien herrialdean, Mendebaldeko Saharan, okupazio bat sufritzen ari dalako Marokoko herriagatikan, eta komunitate internazionalak ez duelako laguntzen hortan, beraz, bizi berdute desertu erdian, errefuxiatu kanpamendu baten, horrek eramaten guztiakin, janari falta, ur falta, gu hori pixkat alibiatzen saiatzen gara. Gertuen dakaun proiektua datorren urteko aste santutan, itiaia ikasliekin 3. bidaia bat, DBH lauan dauden ikasliekin, eta gu 2006an juinean lehenengo taldia bezala eukiko aukera bertako errealitatea esautzeko, eta gure proiektuen jarraipena egiteko.